Zer da gaurko? Zuretzako informazio egitasmoa. Bueno, gaurko ez da proiektu berez politikoa, ez da talde politiko bat, da informazio talde bat, informazio egitasmoa, WhatsApp eta Telegramen kanal batzuen bitartez gauzatzen dana. Batez be, informazioa konpartitzeko, jendea harremanetan jartzeko, eta gero norberak nahi dauen arabera, lantalde baten edo beste batean parte hartzeko, afari edo baskarietara joateko, eta bar. Une honetan, 460 kide gara inguru, helburua da martxoaren amaieran 500era ailegatzea. Euskal Herrian bizidan jendia, bizi diren pertsonak diren, eta bat datozela, gutxi gora bera kanal honetan erabiltzen diren kontzeptuekin. Kontzeptu horiek gaurkoren kasuan, agirian edo manifestuan, gaurkoren agirian gauzatzen dire, eta batez be, kanal honetan erabiltzen diren ideiekin nahiko bat datozenak, badakizuek guretzatu oinarrizkoak diren ideia horiek, ez? Alde batetik oraingo talka geopolitikoan, ondo baloratzea herrialde emergenteak, garapenaren alde eta herriaren alde eta korporazioen aurka egiten ari diren lana, esparru ekonomikoan, ekonomia mistoren aldeko apostu bat, eta esparru soziokulturalean posmokapitalismoari edo kapitalismo woke horreri aurre egitea eta arrazoiaren aldeko apostua egitea. Batez behi, 3 kontzeptu horiek dira manifestoak horretan gauzatzen direla, eta ideia horiekin bat datorren edonor, eskatzen dautzuegu, proposatzen dautzuegu kanal horietara sartzea. Hau dira kanal horien helbidea, WhatsApp eta Telegramen, bideo honen deskripzioan utziko txuet argita garbi jarrita bai, helbide horiek, eta goian deko zue agiriaren testua eskuratzeko esteka. Agiri horretan, ez da utzueti irakurriko, ez? Gutxi berbera zer den badakizue, baina, parrafo batzuk. Gaurko Euskal Herriarentzako mugimendu soziala da, komunikatiboa batez be, ez? Eta herritarren interes individual eta kolektiboak, garapen ekonomikoa, eremu soziokulturaleko arrazoinaltasuna, eta interes korporatiboak interes orokorren mende egotia defendatzen ditu, bai eta herri gisa dugun nortasuna ere. Gero zabaldu nahi ditugun ideiak, Euskal Herriaren eta bertako herritarren etorkizunak haien interesak interes korporatiboko taldeek esarritakoen gainetik jartzea eskatzen du, eta horrek zera dakar. Ekonomia mistoko eredu ekonomiko berria, dagoeneko agortuta dagoen egungo eredu neoliberala gainditzen duena. Eta gero zehazten da zer da ekonomia mistoa guretzat, ez? Eta horre esaten da, gobernuak enpresa pribatu handien mendez daudela, eta beraz interes orokorraren ikuspegitik enpresa jabetzaren eredu egokienak bultza ditzaketela, dioen oinarrizko kontzeptutik abiatuta, honako hauek ekarriko lituzke ekonomia mistoak. Alde batetik, enpresa publikoak funtsezko garrantzia du sektore estrategikoetako eta kapitalean intensiboak diren sektoretako enpresa handietan, eta bestaletik ekonomiaren gainontzeko esparruetan jabetza mota ezberdinak onartzea eta bultzatzea. Publikoa, pribatua, kooperatiboa, komunala edo mistoa. Bestaletik, eremu soziokulturalean arrazionaltasuna berreskuratzea, posmokapitalismoaren edo woke kapitalismoaren korronteak zalantzan jarriz. Hala nola, posmofeminismoa, gutxiengo sexualen manipulazioa, katastrofismo klimatikoa edo migrazio mugimendu masiboak bultzatzea. Gizarte erronka errealen, interes korporatiboen araberako manipulazioan, oinarritutako korronteak dira, modu arrazionalean kudeatu behar direnak,
ala nola, emakumearen emantzipazioa, ingurumenaren defentsa, edo gutxiengoen babesa. Gero, herrialde emergente edo gainerakorren beste alderdi batzuei buruz dugun iritzia askotarikoa bada ere, uste dugu beharrezkoa dela herrialde horiek, herrialde emergenteek, mundu multipolar baterantz egiten duten alegina positiboki baloratzea. Bueno, euskal nortasun kultural, sozial eta politikoaren defentsa, herri eta kultura guztiekiko errespetuarekin eta adiskidetasunarekin bateragarria. Bueno, batez be, hauek dira egitasmo honen ezaugarriak, agiriaren ezaugarriak, eta, bueno, badakizu horren areran, horiek dira gutxi gorabehera kanal honetan zabaltzen diren ideiak. Ideia horiekin bat basatoz, pues sartu kanal horietara zuretzat egokiena dena. WhatsApp edo Telegram. Ederto, bueno, pues besterik gabe. Galdera eta komentarioetan galdetu nahi dozuena, edo zein zalantza euki eskero gai honetaz, pues, komentauko dugu. Vale, eskerrik asko, ondo ibili.